Udaberriari hasiera emanez eta urteroko ohitura jarraituz, larunbat honetan martxoak 17an Tolosako saltokien eguna ospatuko dugu, braderia. Aurtengoan ere, ia 80 komertzio kalera aterako dira euren eskaintza hoberenekin batera, goizeko 10:00-tatik atxaldeko 8:00 arte, etenik gabe. Irekiera ekitaldia goizeko 9:30 egingo da San Francisco Eliza parean, Nerea Letamendia eta Tolosa Hankoko lehendakariarekin. Ohitura den moduan, saltokien maukaz gain, herrian kale giroa egotea gustatzen zaigu. Eta horregatik ekintza desberdinak antolatu ditugu. Egun guztian, Alondegi plazan 3-14 urte bitarteko umeentzako puzgarrien parke erraldoia egongo da. Shopping train bat ere izango dugu herriko zona desberdinetan geldiuneak eginaz. San Francisco Eliza, Herrikide ikastetxean, Zezen plaza, Nafarroa etorbidea, Santa Clara, Trinketea eta musika eskola. Arratsaldean, iraunkorra txarangaren eskutik festa giroa izango dugu kaleetan, 5:30-tatik 7:30-etara. Ta gainera, elkarteak telazko poltsa hauek berriak egin ditugu, poltsa berriak. Txikia izanik, asko maite zaituk leloaren bidez, garrantzia eman nahi diogu herrian bertan erostea. Izan ere, herria berari laguntzen diogulako eta gainera ezaugarri positiboena balioan jartzen dugu. Txikia izanik, gertukoa da, arreta pertsonalizatua eta kalitatea bermatuta dago. Poltsa hauek salgai egongo dira Braderin San Franciscoko Tolosa Hankoko postuan. €1 eta €50 prezioan.